Es tradición inglés. Es tradición inglés. Carne asado. Suitzar justiziak ala omen Nekane estatu espainiarrera estraditzatzeko baiezkoa eman duelako. Eta beraz hori ozen eta irmo salatzera. Azken asteetan, torturaren gaia nahiko presente egonda Euskal Herrian, tartean polemikaren bat eta beste ere, bereziki keinu batek eragin izan du polemika, nonbait bakarren bati kontraesanak sortu zaizkiolako. Tortura zaigea eta torturatu batek zigor bikoitza izaten du. Eta gaur, adibide berri bat daukegu. Sandra Barrenetxeak, bera torturatu zuten Guardia Zibilek zehazki absoluzioa jaso dute. Eta Nekanek ere zigor bikoitz hori jasan zuen. Hau da, batetik bortizki torturatua izan zen, eta gero zer eta leporatzen zaioe gezurretan aritu izana. Zoritxarrez, tortura hitz egiten dugun bakoitzean, beste hainbaten artean, Nekanetaz gogoratzea ez da zaila. Gogoan dugu bere testigantza gogorra, oso latza izan zen. Nekaneren kasuan esango genuke lau aldiz zigortua izaten ari dela. Lehen aipatutako bi arrazoiengatik eta baita ere erbestea eta espetxea tokatzen ari zaiolako. Oso larria da Suitzar justiziak amore eman izana, men egin izana Audientzia Nazionalaren aurrean. Men egin izana milaka eta milaka torturatu bere aurretik pasa eta itxu, mutu eta gor egin duenaren aurrean. Men egin izana eta amore eman izana tortura babestu eta bultzatu duenaren aurrean. Oso larria benetan. Eta gainera, hainbatek egunero gezurra eta manipulazioa erabiltzen dute. Norberak eragindako indarkeriaren ondorioak onartzeko prest egonez eta gainontzekoei hainbat eta hainbat exigentzi. Ze etika klase dau. Hitz bakar bat esango nuke, miserablea. Euskal Herrian errelato bakar bat, errelato amputatu bat inposatu nahi digute. Eta dagoeneko badute ordua konturatzeko ezinezkoa izango dela Euskal Herrian bake justu eta iraunkor bat eraikitzea bide horretatik. Larun batean, urrats handi bat emango da Euskal Herrian, Baionan. Urrats handi, historiko bat, Euskal Herriaren askatasun alde. Eta erakundeak herritarrekin batera emango duena. Eta ziur gaude, konbentzituta gaude, urrats horrek beste urrats asko ekarri behar dituela bere atzetik. Badakigu bai, ez dela batera erreza izango. Estatuek jarraituko dutelako bide hori oztopatzen, zangotra batzen. Eta horren adibide garbia da, Nekanek jasaten duen sorgin eiza. Baina lanean jarraituko dugu tinko, Nekane alik eta laisterren askeasun aske izan arte. Lanean jarraituko dugu azken preso, ieslari eta deportatu politikoa etxean aske izan arte. Lanean Euskal Herrira bakea eta askatasuna ekarri arte. Aupa Nekane, tagora herria.